Ikasleok, gaur ikusiko dugu adierazpen algebraikoen arteko batuketak, txartel, karratu magiko eta adreiluen bitartez. Demagun hemen ditugula 3 txartel, isagehi bat, isagehi bi eta isaken bat adierazpen algebraikoekin. Eta egingo ditugu sor daitezkeen batura guztiak txartel kombinazio guztiekin. Adibidez, batu nahi badugu isagehi bat eta isagehi bi adierazpen algebraikoak, orduan batu behar ditugu alde batetik isa dituzten aldagaiak, koefiziente dauka aurretik bat, hau bat, orduan bat eta bat isagehi, bat isa da bi isa. Eta orain, aldagai askeak, letrarik ez dituztenak. Bat gehi bi izango da 3. Beraz, bi adierazpen algebraiko hauen arteko batuketa izango da 2 isa gehi 3. Batuko ditugu isagehi bat eta isaken bat. Beraz, isagehi bat gehi isaken bat, batzen dugu isa eta isa, beraz isa gehi isa da 2 isa, eta bat ken bat da 0. Beraz, geratzen zaigu 2 isa. Batzen badugu isagehi bi eta isaken bat, beraz, letra dituztenak batuko ditugu, isa eta isa da 2 isa, eta bi ken bat, aldagai askeak batzen baditugu, bi ken bat da plus bat. Beraz, jarriko dugu 2 isa plus bat. Emaitza bezala. Orain batuko ditugu 3 txartelak. Isagehi bat, isagehi bi eta isaken bat. Beraz, zeintzu dauzkate letrak? Hau eta hau. Beraz, bat isa, gehi bat isa, gehi bat isa, hori da 3 isa. Eta bat, gehi bi, ken bat, batuko ditugu alde batik positiboak, bat eta bi da 3, eta ken bat da plus bi. Beraz, emaitza da 3 isa plus bi. Orain, adibidez, batuko ditugu 2 isagehi bat, txartela 2 aldiz. Beraz, 2 isa gehi 2 isa, hori da 4 isa. Batu behar dituzue beti koefizienteak 2 eta 2. Letra dituztenek 2 hauek, jarriko dugu 4 aurretik eta atzetikan isa letra. Eta aldagai askeak dira bat eta bat. Bat gehi bat, hori da plus 2. Beraz, 4 isa plus 2 emaitza bezala. Orain batuko ditugu adibidez isa gehi 3, isaken bi eta 2 isa gehi bat. Beraz, isa gehi 2 isa, gogoratu horretik daukatela bat isa, gehi bat isa, eta gehi 2 isa. Bat gehi 2, hori da 4, eta atzetikan isa jarriko dugu. Eta aldagai aske bezala daukagu 3 ken 2 eta plus bat. Batuko ditugu lehenengo positiboak, 3 eta bat da 4, eta kenduko diogu 2. Beraz, 3 gehi bat 4, ken 2 plus 2. Emaitza 4 isa plus 2. Eta batzen baditugu orain, isa gehi 3 2 aldiz eta isaken 2 2 aldiz, hemen daukazute isa gehi isa gehi isa gehi isa. 4 isa. Eta bestalde dauzkagu positibo bezala aldagai askeetan, letrarik ez dituztenak 3 eta 3, 3 gehi 3 positibo, 6 positibo, eta negatiboak izango dira minus 2 eta minus 2, minus 4. Beraz, plus 6, ken 4, hori da plus 2. Beraz, emaitza da 4 isa plus 2. Orain hemen, dauzkagu 2 txartel hauek, eta batura jarriko dugu lauki zuzen honetan. Beraz, 4 isaken 8 gehi 4 isa gehi 5, batzen ditugu isa dituztenak, 10 isa eta 4 isa, hori da 14 isa, eta minus 8 gehi 5 da minus 3. Beraz, hori da emaitza. Orain, ematen digute emaitza 4 isaken 12, eta eragigai bat 4 isa gehi 5. Zer jarri behar dugu hemen, hau eta honen batura izateko lauki zuzena? Konturatzen bagara, emaitza baldin bada 8 isa, eta hemen baldin badaukagu 4 isa, 4 isatik 8 isara, 4tik 8ra desplazamendua da 4 eskubira. Beraz,
lau isa izango da hemen. Eta bostetik minus amabira daude amazazpi unitate ezkerrerantz. Horregatik da hemen minus amazazpi. Edo bestera batera esan da, lau isa gehi lau isa da sortzi isa, eta minus amazazpi gehi bost da minus amabi. Buruz aurkitu ditzazkezu hemen balioak. Ze balore jarri bardet hemen emateko sortzi isa. Izango da lau isa gehi lau isa delako sortzi isa. Eta hemen ze balore jarri bardet hemen emateko minus amabi. Minus amazazpi gehi bost da minus amabi. Beraz eman minus amazazpi. Kasu bera hemen honen emaitza jakiteko batura baldin badakigu, pentsatu behar dugu, lau isatik bederatzi isara daudela bost eskubira, beraz bost isa. Bost isa gehi lau isa delako bederatzi isa. Minus amazazpitik plus irura badaude hogei eskubira. Beraz, hemen da plus hogei, zergatik? Hogei ken amazazpi emaitza delako plus iru. Hemen daukagu adreiluekin adibidez. Emaitza goiko bi hauek batuta eman behar dute bekoa. Beraz, bi isa gehi zenbat da sei isa, argi dago dela lau isa. Lau isa gehi bi isa delako sei isa. Edo bestera batera esan da, bitik seira daude lau desplazamendua eskubira. Bitik sei zenbakira, beraz da lau isa. Ze zenbaki batu behar diogu, lauri emateko minus amar, izango da minus amalau. Zergatik, minus amalau gehi lau delako minus amar. Edo lautik minus amarrera, desplazamendua eskerrera da amalau eskerrera. Desplazamendua horregatik da minus amalau. Beraz, hemen daukagu lau izaken amalau. Lau izaken amalau gehi hiru izaken bederatzi, hemen batura kalkulatzea erreza da. Lau isa gehi hiru isa, lau eta hiru zazpi isa, eta minus amalau ken bederatzi da minus hogeita hiru. Beraz, bi hauen arteko batura izango da adierazpen algebraiko hau. Zazpi isa ken hogeita hiru. Eta eraberean, hemengoa izan da eta hemengoa izan da, bekoa ere kalkulatu dezakegu. Sei isa gehi zazpi isa da amairu isa, eta minus amar eta minus hogeita hiru da minus hogeita amairu. Beraz, adierazpen algebraikoa batura izango da amairu isa ken hogeita amairu. Hemen kasu bera daukazute beste adibide bat, adibidez, hiru isa ze desplazamendu dago minus bira, hirutik minus bira, bost eskerrera, beraz horregatik da minus bost isa. Minus bost isa gehi hiru isa da minus bi isa. Eta bitik bederatzira desplazamendua da zazpi eskubira. Beraz, zazpi jarriko dugu adierazpen algebraiko honetan, zergatik zazpi gehi bi delako bederatzi. Gauza bera, ezkerrekoa kalkulatu ahal izateko. Emaitza da bost isa, daukagu minus bost isa. Minus bostetik bostera dago amar desplazamendua eskubira. Beraz, amar isa, ken bost isa da bost isa, horregatik hemen jartzen dugu amar isa. Zazpitik amarrera desplazamendua da hirukoa eskubira, horregatik hemen jarri behar dugu plus hiru. Edo bestera batera esan da, hiru gehi zazpi da plus amar. Beraz, emaitza da bost isa gehi amar hemen. Orain, bi adierazpen hauek, algebraiko hauek batuz, bekoa lortuko dugu. Errez. Bost isa ken bi isa, bost ken bi da hiru isa. Eta amar plus bederatzi da emeretzi. Beraz, hemengo emaitza da hiru isa gehi emeretzi adierazpen algebraikoa. Eta hemen daukagu karratu magikoa. Adierazpen algebraikoen karratu magikoa. Zergatik da karratu magikoa? Lerro guztien batura eman behar dutelako berdina, adierazpen algebraiko berdina. Kasu honetan, daukagu hiru kubotxo, bi kubotxo eta lau kubotxo, beraz, hiru gehi bi gehi lau da bederatzi isa,
eta lau ken bost gehi lau da plus iru, zergatik positiboak ditugu olako lau eta lau, sortzi ken bost plus iru. Beraz, egin behar deguna da hemen osatu adierazpen batzuetaz eta eman behar du bai lerro guztietan batura eta bai lerro zutabe guztietan batura bederatzi isa gehi iru. Gainera diagonalek ere eman behartu dute bederatzi isa gehi iru. Beraz, bederatzi isa gehi iru lortu behar dugu. Hemen ikusten dugu, hemen lehenengo kalkulatuko dugu, ze adierazpen jarriko dugu bederatzi isa gehi iru izateko. Eta ondoren hemen, diagonala izateko bederatzi isa gehi iru. Beraz, jarri beharko genuke, kasu honetan, bi kubotxo, bederatzi kubotxo izateko. Genituen iru kubotxo, lau kubotxo, zazpi kubotxo goaz, eta falta zaizkigu bi kubotxo. Beraz, hemen bi kubotxo. Eta gero daukagu lau gehi bat bost, baina emaitza da plus iru. Ze desplazamendu dago bostetik irura? Minus bi. Beraz, hemen jarriko ditugu bi kubotxo eta minus bi aldagai askea. Ja izan da hemengo balioa, hau eta hau, kalkulatu dezakegu hemengoa. Nola? Ba, hemen ditugu bi kubotxo, hemen lau kubotxo, beraz falta zaizkigu beste hiru kubotxo izateko bederatzi isa. Eta daukagu minus bi eta plus lau, hau da lau ken bi da bi, beraz, ze desplazamendu dago bitik irura? Ba, batekoa, plus bat. Beraz, lau gehi bat ken bi da plus iru. Hemen lortu ditugu kubotxoak eta aldagai askea. Egoera honetan egonik, ja lortu ditzazkegu beste hiruak. Zein ordenetan lehenengo lortuko dugu hau, batura izateko hemen bederatzi isa gehi iru, ondoren hau eta ondoren hau. Beraz, hemen daukazute, bi kubotxo eta hiru kubotxo dira bost kubotxo, bederatzi kubotxor arte, zenbat geratzen dira? Ba, beste lau. Izango nituzkeia bederatzi kubotxo, bederatzi isa. Eta aldagai askearekin, minus bost gehi bat da minus lau. Minus lautik plus irura, ze desplazamendu dago? Ba, zazpikoa. Edo bestera batean esan da, zazpi gehi bat da sortzi ken bost da plus iru. Eta hiru hauek izan da, baita ere lortu dezakegu hemengoa. Gauza bera, lau kubotxo gehi hiru kubotxo dira zazpi kubotxo eta bi kubotxo gehiago bederatzi isa. Bederatzi kubotxo. Eta bat gehi bat da bi, falta zaigu beste bat, beste unitate bat izateko plus iru. Bederatzi isa gehi iru daukagu hemen batura. Eta bukatzeko lortu behar dugu hemengo adierazpen algebraikoa. Errez baldin baditugu hemen bi, baina hirugarrena erreza da. Bi gehi lau da sei, beraz falta zaizkigu beste hiru hemen, kubotxo, eta minus bi gehi zazpi edo zazpi ken bi da bost, kendu behar diogu bi izateko plus iru. Eta ja dauzkagu lerro eta zutabe guztietan batura bederatzi isa gehi iru adierazpena. Horrez gainera, diagonalean ere betetzen da gauza bera. Bi kubotxo, hiru kubotxo eta lau kubotxo, bi gehi hiru gehi bost bederatzi isa. Eta minus bi gehi bat gehi lau edo lau gehi bat bost ken bi plus iru. Diagonal hau osatutare bai. Diagonal hau hiru gehi hiru kubotxo bederatzi isa. Eta lau gehi bat da bost ken bi plus iru. Beraz, karratu magikoa osatu dugu. Bale, hau da, adierazpen algebraikoen arteko batuketa, txartel, adreilu eta karratu magikoen bitartez, horri buruz jakin behar dezutena.